www.radiovoce.info. Iraiaren 16an abiatuko da Madrigo Audientzia Nazionalean 47 euskal herritarren aurkako enegarren makroepaiketa. 11-13 makrosumarioa bezala ezagutzen dena. Euskal presoen eta hauen senideen sustengurako lana epaituko dute oraingoan. Tribunala arrotzetan ebatziko dute 10 euskal herritarren etorkizuna, beste behin. Ezer baino lehen, gazteon elkartasun eta maitasun osoa epaituak izango diren kideei eta haien senide eta lagunei. Euskal Gazteria zuekin dago. 2011ko urriaren 20an eta erakundeak bere jarduna behin betiko etengo zuela iragarrita Euskal Gatazkaren ondorioen konponbidea azkartzeko milaka pertsonaren bultzada nabari zen. Itxaropena nagusi herri dinamika anitzek preso ieslari eta deportatuen korapiloaren askatzea exigitu zuten. Urtarrileko Bilboko mobilizazio arrakastatsuek zein herrira mugimenduaren beraren gaitasun aktibatzaileak esperantza ekarri zuen gurera. PP-ren gobernuak bazekien ordea presoen auzia konponbidean jartzeak etziela onurarik ekarriko gatazka betikotu nahi zuten horiei. Horregatik, Ezker Abertzalearen estrategia oztopatu asmoz, irtenbiderako edozein aukera zapuzteko enkargua egin zion Guardia Zibilari. 2013ko irailean herriraren aurkako operazio polizialak ematen dio hasiera muntaia oso bati. Jake, mate eta pastor deitu ziren operazio polizialek herrira bitartekariak, abokatuak, etxerat eta jeikiadiko kideak epaia aurrera eramateko estrategia judizialari bide eman zioten. Habe guztiak 11-13 makrosumarioaren baitan kokatzen dira egun. Guztira, 601 urteko espetxe zigorra eta 117.000 euroko isuna da presoen eta hauen senideen babes eta sustengu lanetan aritutako 47 kideren lepoan jarri nahi duten zama. 250 preso, 100 ieslari eta deportatu eta hauen inguruaren zein Euskal Herriaren mina eta ezina nahikoa izango ez balira bezala. Gazteok argi dugu, irailaren 16an Audientzia Nazionalean epaiketarik bada Espainiar eta Frantziar espetxeetan presoak egoten jarraitzen dutelako dela. Gatazka armatuaren ondorioei konponbide integral bat emateko borondate falta nabaria egonda eta oraindik orain Ezker Abertzalearen estrategia oztopatzeko tresnarik eraginkorrena presoen inguruko salbuespen egoera mantentzea da Espainiarrentzat. Horregatik, gazteok irailaren 14an Bilboko kaleak jendez lehertzeko deialdira batzen gara. Auziperatu guztien berehalako absoluzioa exigitzen dugu eta makroepaiketa honen aurka egiteko modurik eraginkorrena azken presoa kaleratzeko borroka biderkatzea dela ulertzen dugu. Gazteok zuekin gaude eta ez zaituztegu sekula bakarrik utziko. Euskal presoak kalera!